Amona! Dio, la puta batería. Hostia, ondo. Pixka lotxatan hau, hori, muxo handi bat barrun gelditu dian nahi, eta hori, jotake danak ateatzen. Eta bereziki hori itxaso, maite, eta herriko neskak, eta jurgantzu. Erduri daukago odola bere aldez emateko, Eusko gudariak era Euskadi askatzeko. Erduri daukago odola bere aldez emateko, Goazen gudari danok ikurriñan atzean. Gora Euskal Herria askatuta! Gora! Gora! Gai! Eso ve. Bai, ondo. Bai, ondo. Eta horrein joi barralde? Bai. Eta jarriatzen? Beti